Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain, in the pantomime. Hold the line, does anybody want to take it anymore? The show must go on. The show must go on. Yeah. Inside my heart is breaking, my makeup may be flaking, but my smile still stays on. I face it with a grin, I'm never giving in. On with the I'll top the bill, I'll overkill, I have to find the will to carry on with the Ongi etorri 2022ko txirrindulariak websaiora. Bete dugu esandakoa eta bueltan gaude berriro ere 2022 garren honetan. Gure bideoak izango dituzue astero ikusteko, bakizue iaz proiektu honi indar berri bat eman geniola eta aurten horrela jarraitza erabaki dugu. Beraz, hau izango da lehenengo saio honetan aurkezpen bat nahi dizuegu gure proiektuarena aurtengo denboraldiari begira. Baina datorren asteetan ja hasiko gara txirrindularitza kirol bezala hitz egiten eta bakizue astean zehar lasterketak ez daudenean hemen protagonista asko izango ditugula txirrindularitza hitz egiteko bere modu zabalenean. Eta noski, asteburutan lasterketak gu gaur hasten gea, larunbat honetan lasterketak hasi behar direlako Euskal Herrian. Gogoratu lehenengo lasterketa beti bezala Sorbaske izango dela, afizionatu mailako lasterketa, Frantziar egutegiaren baitan. Aurtengoa Bukale eta Tarnao arteko lasterketa izango da, eta bertan zenbait euskal talde egongo dira, bai iparraldekoak eta bai Euskal Herrikoak noizki, eta baita ere Euskadiko Txirrindularitza Federazioaren selekzioa. Baina goazen lehenengo gu aurkeztea, gehienek jakingo duzue nortzuk garen. Ez dakizuenentzat txirrindulariak duela 12 urte sortutako proiektu xume eta txiki bat da, eta horrela jarraitzen dugu, baina hasi baino lehen eskerrak eman nahi genizuela, ze iazko urtea ikaragarria izan zen guretzat, zuen laguntzari eta zuen babesari esker inoizko daturik onenak lortu genituen, gure bideoak asko ikusi ziren, eta hori zuen gatik izan zen. Beraz, danei eskerrik asko, proiektu honi bultzan handia eman zenioten pasaren urtean, eta aurten are bultzan handiagoa ematea espero dugu, eta horretarako gu lanean egon gera negu osoan zehar, baina eduki berria eta batez ere iazko edukia egonkortzeko eta kalitatezko produktua ematen jarraitzeko. Beraz, gu prest gaude, iaz bezala, txirrindularien atzean astun batzuk izateko, askotan gure kameraz nekatuko dira, baina beti ere zuengatik zuei edukirik onena eskaintzarren. Aurten kalkulatu gutxo bera Euskal Herriko errepide egutegiak 250 lasterketa izan beharko lituzkela pandemiak onartzen badu, eta pandemiaren jarraipena ona bada, ala espero dugula danok. Pentsa zenbat lasterketa izango diran, ez dakit,
guztietan egontea ahal izango dugun, ez dut uste, ahal izango dugunik. Baina gure helburua da iazko 140 lasterketak gainditzea eta bagian 150 lasterketan egotea. Hoi, erronka handia da guretzat, azkenen ez dira proiektu handi bat, ez azkago rekurtsu handiak, baina bai saiatuko garela egutegiak eta batez ere pandemiak onartzen badigu lasterketa guzti horietan egotea. Eta hainbeste lasterketetan egoteko eskertzekoa da hainbeste erakundek ematen diguten babesa aurten eta oraindik ere ezin dugu askorik esan, baina iazko laboralkuntzako akordioa berretzeko dugu eta asko jakingo duzuenez ere duela hilabete urtarriletik Euskadiko Txirrindularitza Federazioarekin lanean hasi ginen, euren komunikazioa lantzen eta horrek ere baimenduko dugu hainbat lasterketetan egotea, beraz. Askori eskerrak eman behar dizkiegu, baina agian urtea hasten ari den honetan laboralkuntzari eta Euskadiko Txirrindularitza Federazioari, baita ere Nafarroako Txirrindularitza Federazioari eurek ere gure lana baesten saiatzen direlako, gure eskerrik beroena proiektua edo urtea hasi bitarten babesa eskaini digulako horrela jarraitzeko. Eta bai, gaur Txirrindularen websaioa hasten da, baina urrengo ostegunean, hemendik 2 egunetara, Kanal Bizi berriz ere martxan jarriko da eta bertan gaztelaniazko elkarrizketak izango ditugu. Eta urrengo astelehenean izango ditugu euskal elkarrizketak, euskal protagonistekin, Euskal Herriko txirrindulari profesional eta orokorrean txirrindularitzari buruzko edozein pertsona ekartzen saiatuko gara. Horiek izango dira gutxi gorabehera ordutegiak, gutxienez orain denboraldia hasieran, astelehenetan euskal elkarrizketa bat, asteartetan txirrindulariak websaioa, ostegunetan Kanal Bizi gazteleraz eta asteburutan lasterketak. Hasieran ikusi duzuen bezala, gure helburua aurten Show Must Go On da, ikuskizuna jarrai dezala, eta horretarako baldintza batzuk ditugu. Batetik pandemia, esan dugu, badirudi baimenduko digula egutegia bere osotasunean ospatzera, besta 2 urteren ondoren zenbait lasterketa galdu daude eta zaila izango da horiek berreskuratzea, baina 2019ko gehien berreskuratzen badugu pozik eta horretarako eskerrak eman behar diogu Euskadiko, Nafarroako, Bizkaiko, Arabako eta Gipuzkoako federazioei haiek gabe eta antolatzaile gabe egutegia ez zelako existitutuko. Behin pandemia gaindituta, oraindik ez dugula gainditu, baina espero dezagun hemendik gutxira gaindituko dugula, guk ere gure proiektuekin jarraitu beharko dugu eta horietako bat zuekin hartu eman estuago bat izatea da eta baita ere gure proiektua iraungaitza izatea. Da horretarako aurten proiektu berri bat edo sistema berri bat sortu behar dugu. Txirrindulariak kide hau zer da, duela urte batzuk YouTubek, bakizue gu YouTubeen lan egiten dugulako, YouTubek zenbait harpidetza modu aktibatu zituen, goain gutxo gabea 3.300 harpidedun ditugu YouTubeen eta horiek jarraituko dute, espero dugu, euren esku dago, baina badago ere aukera harpidedun bereziak egiteko eta hori baliatuz eta egoera aztertuz erabaki dugu aukera hauek baliatzea eta 3 harpidedun mota ezberdin egongo dira orain arte zegoenaren gain. Beraz hori da gaur azaldu nahi genizuena. Eta zen bezala 4 harpidedun mota berri egongo dira. Lehenengoa eta garrantzitsuena guretzat ze orain arteko izan da. Orain arte beti harpidedunak egon dira gure kanalean eta gure edukia jarraitzen. Horiek orain arteko berdina izango dute eta berrik egon nahiko dira. Eta orain arteko eduki berdina ikusiko dute, bai lasterketak, bai gure saioak eta gure elkarrizketak. Baina hemendik aurrera 3 harpidetza berri dituko dizkiogu gure kanalari eta harpidedun berri horiek edo zaharrak direna, baina aukera berri batera pasatzen direna, zenbait abantaila izango dituzte euren harpidetza mailaren arabera. Baina oso garrantzitsua da, nahiz eta harpidetza berriak sortu, oinarria beti berdina izango da eta orain arte ikusi duzuena ikusten jarraituko duzue zaudeten harpidetza mailan zaudetela ere. Eta gurekin identifikatzeko 3 harpidetza berri hauek euskal mendateen izena jarri dizkegu. Lehenengoa sinplena Lierni, bigarrena erdikoa Arlaitz eta hirugarrena konpletoena eta osoena dana Artzamendi izango da. Eta bakoitzean zer topatu ahalko duzue, YouTubeko kanalaren atarian topatu ahalko duzue informazio guztia, baina azkar esateko. Lehenengo aukeran Liernin aukera emango dizuegu gurekin kontaktu estua izateko eta batez ere
guri bidea proposatzeko astean zehar edo zenbait egunetan galdetuko dugu ea ze bideo ikusi nahi dituzuen eta horiek egingo ditugu. Zuen araberako eskariei erantzungo diegu. Hau sinplena da, azkenean euro bat hilean ordaindu beharko duzu eta horregatik, hoberarik sinplena. Bigarrena, erraitz izango da, hau ja 3 euro hilean izango dira, 2,99 euro hilean, aurrekoaren harpidetza berdina izango duzu, hau da, gure bideoak iradokitzea, baina honetan ere zenbait bideotara lehenago sartzeko edo zenbait bideo lehenago ikusteko aukera izango duzu, eta baita ere urtean zehar egingo ditugun elkarrizketen gidoia laguntzeko, hau da, guk elkarrizketa bat lotzen dugunean txerrindulari profesional batekin edo kirol zuzendari batekin edo norbaitekin esango dizuegu eta galdetuko dizuegu zer nahi duzue galdetzea. Eta guk zuen galdera jaso eta elkarrizketatuari galdetuko diogu zuek proposatutakoa, azkenen ia kazetari lanak ingo dituzue zuek ere. Eta azkenekoa hartzamendi, harpidetza osoena, produktu guztia esango duna, aurretik esandako guztia, gehi, zenbait gauza gehiago, harpidetza honek 5,89 balioko ditu hilean eta horrela gure proiektua guztiz babestuko duzue. Eta honekin zer izango duzue? Bakizue gu iaztik aurrea erabaki genuela hainbat lasterketa eta laborakuntzari esker hainbat lasterketa mototik jarraitzea. Hoi egiten jarraituko dugu urte honetan eta lasterketa guzti horien, mototik jarraitzen ditugun lasterketa guzti horien irudi guztiak eskura izango dituzue. Hau da, lasterketa bat larun batean grabatuta, astelehen edo astearten zuei esklusibun igoko dizuegu zuek ikusteko lasterketa osoa. Irteeratik helmugara. Hor, aukera izango duzue, lasterketa gertatzen den guztia ikusteko. Eta baita ere, aurreko harpidetzetan esandako guztia ikusteko ere. Eta seguruna askori zalantzak agertuko zaizkio nola funtzionatzen du honek. YouTubeko kanalean dana azalduta dago, 2 gauza besterik ez esan. Oain arte gratis edo doainik ikusidan guztia ikusten jarraituko duzuela, ez duzue edukirik galduko, eta bestetik harpidetza baten sartu nahi izan ez gero, jakitea guk zuek ordaindutakoaren 70% jasoko dugula, eta guk gutxienez gure zerga guztiak Euskal Herrian ordaintzen ditugula, baina egia da beste 30% YouTubek eramango dula zuzenean, eta YouTube Googleena izan da, bere inpostuak Europan gutxi batzuk Holandan ordaintzen ditu, baina gero ere egia da bere inpostu gehienak YouTubek eta Googleek Karibeko paradisu fiskaletan ordaintzen ditula, hori ere esan behar genizuen. Beraz, hau da guztia, gogoratu izan zaitez txerrindulariak kide gure proiektua babesteko aukerarik onena da, gauza interesgarriak proposatu nahiko dizkizugu eta baita ere urtean sorpresa eta gauza berezi batzuk egingo ditugu harpidedunentzat eta baita ere gure ohiko lana egingo dugu betiko harpidedunentzat. Eskerrik asko beti ere berriro ere gurekin martxan jartzeagatik. Gogoratu, datorren larun batean 4 egun, 3 egun besterik ez dira falta berriro ere martxan jartzeko desiatzen gaude lehenengo lasterketa ikusteko. Egia da negua nahiko intenso izan dela, ziklodozean eta pistan, baina errepidea beti gure lastena izango da eta hortara bueltatuko gara. Larun batean Esorbasken, Mokale eta Tarno artean eta astean honetik aurrera elkarrizketak, saioak eta lasterketak itzuleraren urtea izan behar du, hainbat lasterketa itzuliko dira, lasterketa oso berezi, espero dugu gure etxekoa, Bidasoaldeko lasterketa guztiak ere itzultzea eta zuei kontatu ahal izatea. Eskerrik asko guregan konfiantzagatik beste urte betez, jarraituko dugu gure onena ematen zuentzat eta gure kirolarentzat batez ere eta noski gure hizkuntzan. Eskerrik asko zuei hor egoteagatik eta hurrengo arte, ongi izan.